olio esentzialekin egindako perfume oliotsua. Bai, oliotsua. Oinarria ez da alkola, olioa izango da. Bai. Eta, bueno, erabiliko dugu olio deitu arren berez argizaria dan olio mota bat. Eta olioa aipatu duzula, Bai. begira, hemen nola... Bai, hoxe da, lehen aipatu nahi nizuna bukaeran, hor bi fase ikusten dira. Bai. Garbi ikusten da alkola nun dagon, idorlatoa eta alkola ondo nahastu dira, baina goian olio esentziala ditugu. Eta hori da, perfume egintza, hori da, gure hau egiten badiozu, ez da ikusten, hori da. Eta kolore hori ez da bate komertziala, ez dirudi horre kolonia bat. Ez. Bueno, gauza da, formulazio tradizionalak erdiaro bitarte olakoak izan diala, baina industria kosmetikoak asmatu du perfume zuriago bat egiten osagai kimiko bati esker da, erabilidia, 19. mende bukaeratik. Falatoak dira, eta falatoa da, nasketa hori egiten bi fase ezberdin horiek berdindu ingo ditu, eta gero fijadoreak eraste zaizkio usaino hori itxatxi dadin da orduetan usaitu dezan. Orduan ikusi da bi osagai horiek diala ikerketak badaude, Granadako Unibertsiak egin du bat, Nikolas Olea da hori ikertzen ari dana, eta, bueno, ikusten da tiroidetako minbizia, bulartako minbiziak, eta antzutasuna eragiten ditula. Emakumetan egin da gehien bat ikerketa, falatoiek. Eta hemen debekatu egin dia hainbat osagai kimiko, eta kosmetikan erabili izan dianak, parabenoak dira igual ezagunagoak, kremetan ja debekatu egin dianak, esaten da falatoak bide hortati doa zela. Europan herrialde batzutan ja debekatzen ari dira. Eta hori kosmetika, bueno, eta perfume egintzan industriantzat, izango da galera handi bat, ezingo utelako hain erreiz lortu usain nasketa berbera egitea. Orduan, bueno, buruei ematea, baina bintzaz osasungarriago egiteko. Bai, dude gabe, nik arrisku horiek jende asko etortzen da, erabiltzea uko indiona, gaitz hori daukalako, eta endokrinoak esan indiolako ez erabiltzeko perfumerik. Aurdunaldien ere gaur egun esaten dute, hainbatek ez erabiltzeko falatoien arriskuagatik ere. Bueno, guk patatari olioak endu diogu, eta hemen olioekin hasiko gara, baina hau utziko dut hor pixkat iragazten. Hau erresagoa da, hau da, hemen osagai gutxiago daude, oinarria da inungo koiperik utziko ez digun olio bat, gutxi, berehala xurgatuko du, eta olio esentzialak gehiago ipiniko ditugu, eta ingo dugu roll-on erako sistema da, desodorante txiki bat bezala. Hori bezapetan da moten. Begira, zepolitak dian, batzuk hola txiki daude kristalezkoak. Orduan, hauek, gauza bera, hilabete barru erabiltzeko moduan egongo dira, berala erabiltzakegu, eta usaina badu berehala, baina ikusiko dugu hilabetera gehiago dula. Osa, hilabete barru, baina ja ondo. Bai, ondo. Eta zuk urte betera uste baduzu, beste usain bat eukiko du, eta niretzat ja hobea da, ja egina dago. Orduan, hor ditugu, begira, erdiko kristal gardenezko hau, hori olako bat da. Eta hauek oso ezagunak izan hemen alkoholik ez dago, begira nola ateatzen den makiltxu hau, kristal hau, eta kristal hau horrela igurtzitzeko da. Eta begira zenbat ematen diogun, oso gutxi ematen diogu. Orduan, hau ematen da belarri atzietan, eskumutur, odola pasako zaigun tokietan. Eta hola inda, usaia badu, mantentzen du usaia. Orduan, gakoa zer da, batzuk usai sendoa, hola ohitua zaudelako, nahi baduzu usai, askok esatu, nik egun guztian usaitu nahi dut. Bueno, eman hau, goizean, dutxatu ondoren, horrekin berritu, tartean behin, gauza bera indezakegu, horri indegun formulazioa hemen iguala indezakegu. Eta hirugarrena izango da perfume solido bat, eta horrekin oraindik gehiago usaituko diogu. Perfume solidoak? Ingo ditugu gero, ukendu txiki bat ezela, oso konzentratua, eta usaina iraunkorragoa izango da. Orduan, olako gauza bat iteragoaz. Hemen, olio esentzialak daude, eta jojo badaukagu ipinita. Oso gutxi ingo dugu, errolon hauek oso txikiak dialako, 30 mililitro. Orduan, hemen hasiko gea botatzen bakoitzetik. Zenbat? 30, bale, 7 botako ditugu bakoitzetik. 5-7, hemen konzentrazioak izaten dira 110, 112 tartean. Hortik gora egin dezakegu, baina irritantea izan liteke. Hobeto disolbatu behar da. Orduan, nahi baduzu, zaitezke, honi hasiko nahi, zozu tortilla egingo duzu? Nahi baduzu laguntza? Egin nahi baduzu. Nik arratzak aputzen segiz, Zenbateko tanta esan dituzu, eta ze botako diozu? Bakoitzetik, hori da. Hemen usainak, jendea izaten diot... Hemen bakoitzak kombinazioak nahi dituna bakoitzak, ez? Claro, eta hortarako zer behar ditugu, jakin, zenbat erosi behar ditugu, 50 usaiak ezagutzeko, horregatik da garestia ere hau. Zuk behar dituzu aroma asko, olio esentzial asko, eta ezagutu behar dituzu eta probatu, ez?
Eta igual etxezkizu gustatuko, eta alperrik erosiko dezu, hori gertatzen da. Orduan, ja ezagunak dituzun usainetatik abiatu. Orduan, nik hemen nahastuko ditut, sendabelarrak dio horietako asko, salbia erabiliko dugu lehenengo, geranioa erabiliko dugu, baina geranioa jende askori atxaka egiten dion usaina da. Hau geranio freskoago bada, Egiptoko geranioa deitzen zaio. Bergamota lehen erabili dugun erabiliko dugu. Mendaroa erabiliko dugu, hor kanpoan badago, mendaroa erromeroakin batea. Lavanda erabiliko dugu berriro, eta gero, ilang-ilang izeneko lore bat, hau da, zahar gardenia, hauen antzeko lore zuri bada, asialdekoa, oso usain gozoa dauka honek. Eta hau da, lehen hemen aipatzen aditu geha, Chanel 5 zenbakiak daukan usaina. Honekin egiten da, ilang-ilang. Bai. Hori da. Eta hau, noiz eman eta koloniak aipatzen da askotan, askoko erakoan ematen dute, loiteko. Eta zertako, oerakon? Gustatzen zaielako, erlaxatu ite dituzte. Zuk usaitu zazua, begirazte gozo usaina daukan. Bai, orduan, hau askorentzat lasaigarria ere bada. Eta, bera, Marilyn Monroe esaldi bat badago, berak lotarako gauza bakarra behar zula, Chanel 5 zenbakia. Ez pijamaik ez horrekin hori ematen zala eta horrekin ja... Eta Chanel 5 zenbakian usai nagusia, eta Chanel 20 ere, 20 eta 17 bi horietan ere badago ilang-ilang. Bueno, orduan, nahastu ingo ditugu lehenengo txikitik handira, lehenengo olio esentzialak, eta gero jo ipiniko diogu. Alex eta ni simpleagoa gara, eta oera jun baino lehen, patata tortilla bajaten dugu bakarrik. Ez koloniek ez ezer, patata tortilla hon bajan, eta listo. Ez du behar ezer gehiago, merkia bateatzen gara. Eta zuetako asko baita, ez? Bueno, hemen, ni gustatzen zait olio ondo iragaztea, eta gero, olio esentzial moduan behar baduzu patata olioa. Ez, hori xaboia egiteko da ona. Balio du, Bai. Olio hau gero kozinatzeko, hau ez da, gaina olio hone dauka kipula, baratxuria, patatan zaporia, eta nik gero hori beti erabiltzen du kozinatzeko. Nik hau daukat ontzi batan olioak gero... Berrerabiltzeko, eta nik hori ez da zaharra, ez da gutxio, gaina olioakin. Bai. Mesedez. Hori xaboia egiteko erabiltzen da. Engen ituen xaboiak, Eta holako gauza nahi baituzue, bakizue. Bilatzailean jarri, txoriene garbinelarrea, eta horra agertuko dira garbinelarreakin egindako saioak, eta bestela berarekin harremanetan jarri. Hortarako, urdantza bildua... hotmail.com eta 655-zazpiru-zazpi-lau-bi-lau. Hor behian dauzkazue, apuntatu, adostu berarekin, bakizue taldeentzako eta ematen ditu ikastaroak, eta hori bai, zertaz nahi duzuen egin. Xaboiak hori, abisaten bardaz, lana dauka prestatzen. Bai. Hemen, egonda, jendea idatzi dana eta egin dituna, eta denak egin dituna, hori zizen, badola bat, denak egiten dituzun, txorienen indituzun denak. Bai, baina orain beste bat idatzi dit, esan ez, programa danak ari dela ez daki bagoitza 3-4 aldiz ikusten, eta egiten. Esan oso ondo asaltzen du, gozada da, eta... Bira, Alberto, bitxikeri bat, hau botako diot lavanda, baina ez da edozein lavanda, zuk lavanda zuririk ikusi dazu? Ez, lavanda holan morea o... Morea, ez da? Eta bele zuririk ikusi dazu? Ez da ere. Ez da ere. Bada, omen da, bele zuria. Belea zuria bada? Albinoa bada bai. Bai, Googleen sartu bele zuria eta badago. Bueno, lavanda zuria badago, eta ez da hain lavandula lanata, ez da hain ohikoa, pixkat berezia da, eta hau, aurten ezagutu dut, Almeriako jende batek egiten du, lavanda mota hau, eta oso interesgarria da. Bai, ez dauka, badauka igual, esan diazulako lavanda dela, baina bestela... Ez du antzik, ez? Nahastu egiten dugu. Bueno, Vale, ja, euskagu, olio esentziala, listo. Eta hau izango zen, olio neutro bat, usailik ez dauka, ez... Ez errez, eta berez argizari bada gainea. Usted, eragiten ari zaigula hau, zigor, 3-4 aldiz ematen zain zut, Alberto? Usainekin nahazten nahi geha hemen, Burura, ez dakiz zertan nahi geha. Patata tortilla gore igotzen da. Zer daukagu, ilargi bete daukagu gaur, edo... Ez du zetan, lasai, baina, bueno, ni Alberto deitzea hori ore bada, azkenean gure zuzendari jaunaren izena, eta, bueno, tipo, jakintzua, askarra, maitatua, eskerrik asko. Bueno, 30.
30 mililitro guztira, eta 30 mililitro inditugunean, oie beteko ditugu pixka bat sobratu ingo zaigu. Txotx bat emango diazu, badaukagu hemen palillo bat edo. Bai, honekin ez nun kontatzen. Txinatarra da, bai. Gauza da, bergamota olio esentziala, bira horazpian, askoz densoagoa da. Behian gehatu da? Bira nola gelditu dan behan. Bai, ilun hori. Eta erretxin hori, karo, ez daukagu hemen hori nahazteko moduik, orduan pixkat eragin ingo diot, bira. Bai, horrela. Beira nola eiten dion. Jo mi sartu, hori nahaztu? Beira nahaztutakoa nola ikusten dan. Hori da, zurrun bilotxo bat nola eiten duen. Hori nahaztu inbar dugu ondo. Eta hori ja, ontzitan sartu? Bai, hau ontzitan sartu liteke, Eta gero, hau betoki ilun batian komeni da... Ez du zertan, kristalok ez diara bat gardenak, baina komeni da kristala izatea, Plastikoetan bai, plastikoaren osagaiak hartu ingo dizkigulako, eta olio esentzial hauetako asko ez dia plastikoetan ondo egoten. Orduan, nik gomendio orokorra beti ematen dut kristala, eta berrera biltzeko moduko kristala. Hau bukatzen danean, berriro bete. Hola kontziak eta nune erosten dira? Bai, interneten. Kosmetika, bai. Begira, gutxi xago gelditu zaigu. Bai, ze jendea gongo da, holako ontzik... Bai, interneten, bai. Gaur egunean ez da zaila, hauek lehen aurkitzea zailago zen bera. Hau, kapritxoa daukat betetzeko, bete ingo dut, hau oso txikia da, poltsan eramatekoa da, eta... Papelak argi, lertzeko. Hori da. Eta rolon erako hauek interesgarriak dira, eramangarria dira eta hau jendeak izateizu, eske zure koloniak ez du saitzen, goizean ematet, eta ez du saitzen. Eramantzazu hau poltsan, eta horla intzazu, eta zabaltzen da, bai? Eta hau tartean behin berritu inbar, klaro. Poltziko nahi ematen da? Bai. Eta usai oso atsegina da. Eta gero hauek undixeagoak dira, doitxi, hori da. Eta hau da, oinarri oliotsua daukan perfume bat. Hori bezala, hemen gauza da, ontzila aldatzen zaigula, baina... Baina hau eta hau berdina izan. Gauza bera da, bai. Hor beste formulazio bat dago, eta ondo egongo da, kristal barruan, ondo egoten da. Eta gero hauek garbitzeakoan nik ez ditut esterilizatzen, urberoa eta xaboiakin, ondo garbitzen dira.